Teknologien eskutik etengabe eraldatzen ari da industria. Eboluzio horretan, 4. industria iraultzara iritsi gara, eta ez dago atzera bueltarik. Orain, inoiz baino gehiago, erronkei modu integralean aurre egingo dieten profesionalak behar ditu sektoreak. Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua. Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu, hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako, software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva. Sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día. Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao As Fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago Oviedo enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dotie. Mekanika, elektronika beste hainbaten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, tailerren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Erraztasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da. Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora.